Cara, hoy me costó de vuelta. Errausketarik ez. Ez du behar errausketarik. Inguruko herrialdetara begiratu besterik ez dugu. Nafarroak ez du errausketarik. Arabak ere ez. Zergatik Gipuzkoak bai. Zu gizarteko kide bezala ondo dakizu gu bezain ondo etxe nukela nahi erraustegi bat etxe ondoan. Ea, zeinek nahi du etxe ondoan erraustegia. Badakizu txosten epidemiologikoek zer dioten, erraustegiak minbiziaz hiltzeko arriskoa dakarrela. Zuretzat nahi ez duzun hori etxazu onartu beste Gipuzkoarrentzat ere. Lagun gaitzazu. Olatua haunditu besterik ez da egingo aurrerantzian. Eta zure laguntza ere behar dugu. Denon artean geldituko dugu. Eta laugarren mezua alderdi eta eragilei. Gipuzkoan dagoen osasun publikoko arazorik larrienetariko bat da hau. Badakigu adibidez, nola sentitzen diren Baldemin Gomezko herritarrak. Zer sentitzen dugun zer sentitzen duten beraiek hil diren dozenaka herritarrengatik eta bizi dugun minbiziak esaten gaituzten gainerakuek. Espero dugu erronkaren tamainako erantzuna zuen aldetik. Zuen konpromisorik irmoena eskatzen dizuegu herritarron osasunarekiko. Zaudeten tokian zaudetela, gobernuan edo oposizioan. Erraustegia baztertu eta beste bide alternatiboen alde egingo duzuela espero dugu. Ez legea, ez ad hoc prestatutako mankomunitate eta GHK-ren estatutuak ez direla oztopo izango erraustegia ez egiteko. Eta egin da egongo balitzere ixteko bidean jartzeko. Herritarrok ondoan izango gaituzue bide horretan. Bueno, eta hau izan da guztia, baina laster arte esan aurretik gogoan izan. Burua duenak ez du erraustegiri nahi bere etxe ondoan. Eta bihotza duenak ez du beste inoren herria nahi. Osasuna bai, errausketarik ez.